gaur Iruñan, Bilbon, Gasteizen eta Donostin mobilizatu gara helburu argi batekin, konponbiderako giltza izateko. Langileok, sindikatuok izan nahi dugulako tresna giltza konponbiderako eta presoen etzerako bidean zabalduko duen giltza esku artean nahi dugulako. Gure konpromisoa bada mezu hau bai lantokietan, bai fabriketan zabaltzea, behingoz salbuespen espetxe neurriekin bukatzeko eta konponbiderako bide horretan jarraitzeko, eta bide batez hemendik ere animatu nahi ditugu langileok, baina baita ere gizarte osoa, urtarrilaren 13an sarek deitutako Bilbon deitutako mobilizazioan parte hartzera.